Eta honun jartzen, Hori nuzea, bertan. Ai, behar dugu. Etxarriko. Zuk egin dozu hori? Gaur pedatan ibai egin dugu. Oso ondo, joder. Decente. Bai. Ja, ez dago intarto, Gure txabola, da obrena. Osa, ez da, dau kristona izea hemen, sartzea zara eta batez, osa, dau bero eta guztiz, osa, guai, increíble. Gure txabola, eta heldu direnean, ez danak, tipo, hori egin duzu, tipo, ez kuatro pajas zain, me gusta? Sí, pues, bai. Gauzak behar ditut, ja, sekadoria. Bai? Oso garrantzitsu. Erabiltzen duzu? Ni pez, ni ez. Ni bai, ni tupea eraman. Bai? Osa, ez daki. Bigarre tabakoa eta llana, ya está. Paradisu hau niretzako ez da. Benetan, osea, salobea jun, nire dendak, nire kaliak, eta hori da niretzako paraisua. Ya está, nire piztina eta ya está. Nire portaventurara jun, pixka txillatzea. Bai, komodo, bai. Eta itzerik ez dauen bera, osake. Oso ondo, egia esan. Guztitzatu. Más? No. Espera, sí. Creo que luego se me sale perfecto. Ya está. Bai. Bai, ze etorri aia jendea eta berare bai geratuko da, nik. Bai, ez dozte itxiko niri bakarrik, ze zu basoaz niri joan behar naz, egada bikotea. Igual ez. Nik uste baietz. Eta baietz bada, zer egin guzu. Joan, igualmente? Eta niri jodigu? Ez, baina nik irnadora amaten plan esaten joango naizela, zu ezagutu baino lehen. Ja, baina oin, bai, ja ezagutzen nauzu, ya está. Ja, bueno. Bueno, ba, biok, garetu movimentuz geratuko gala, biok bierre ez dakigu zepakitan da. Mandatu hori da. Kematu geha. Bai. Eta, bueno, gero nik handiagoa ditu dala. Bani nau, superposi, niri bekotearekin, egin dauka baina perfektu bet. Egin dauka baina berak egin daudana, Ez, egin bua oso. Geratuko da nire bikotea.